Espainiako kopako final honek asko du absurdutik. Pandemiak eragin dituen egoera absurdoetako hietako bat gehiago da. Realak eta Atletikek ikusleri gabeko partidu bat etxetik mila kilometrotara jokatzeak ez dauka zentzurik. Taldeek urtebete itxaron dute pandemiaren bilakararen zain, baina ezin izan da. Tarte berdina itxaron du Sevillako udalak, baina hura ere esku gutxi gelditu da. Dirutza ordaindu zuen 2020 eta 2023 arteko Espainiako kopako finalak hartzeagatik, eta zegoen eskubide hori galtzeko prest. Finala, Kartuja Estadioan jokatuko da. Final absurdu batek izan zezakeen eszenatoki egokienean. Lehen mailako bi talde dituen hiri batean dago, eta ez batak, ez besteak, ez du estadio hori abiltzen. 1989an inauguratu zuten estadioa. 120 milioi euroko inbertsioa eginda. Orduko 120 milioi euro. Haien inaugurazio ekitaldia askok izango dute gogoan Euskal Herrian. Euskal presoen eskubideen aldeko bi ekintzaile txapelketako maskotaz jantzi ziren eta Euskal presoak Euskal Herrira zioen afixekin igo ziren trampaldora. Aurkezlari eskua eta guzti ematera iritsi ziren. Absurdua, baina gero hasi zen. Sevillako udalak Betis eta Sevilla taldeekin adostu zuen estadioaren erabilera. Biek erabiliko zuten eta tartekatu egingo ziren aste batean batek eta aste betean besteak. Gutxi gora bera Milanen Interrek eta Milanek egiten duten bezala. Bi taldeen kasuan baina, zaleak lekualdatzaren aurka agertu ziren, eta biek atzera egin zuten. Dena etzegoen lotuta. Eta hartaz geroztik, 60.000 ikuslentzako estadioa utxik dago. Azpiegitura publikoan handi bat eraikitzean ondorengo erabilera bermatzea da lehentasuna. Inbertsioaren arabera izango diru xahutze edo ondare. Eta berren dio, estadioa izan, autobide edo trenbide. Sevillako udala Kartujaren egunerokoa elikatzen saiatu da, kontzertuekin eta hau bezalako final hau bezalako partidu bereziekin. Sevillaren ustea baina garbia da. Kartuja hanka sartze erraldoi bat izan zen. Azken finean lorontzi txinatar handi bada. Oso polita, baina ez du ezertarako balio. Desarroismoaren ikurra da eta kirol ekitaldia handien antolatu nahi dutenen mamua. Eta bide batez final absurduen egoitza.